euskararen eguna ospatzen ari gara Jakintza ikastolan, eta horretarako gorputza hezkuntzako saioetan azken 2 asteetan egin ditugun dantzak zuei aurkeztatu die gure ikasleak. 3. eta 4. mailakoak fandango egingo dute, 5. mailakoak arina-arina, eta 6. mailakoak gabura. Amaitzeko denok batera dantza bat egingo dute batera, eta bueno, gustoko izatea espero dugu. Venga, aurrera!